Arratsaldeon Miarritzetik, Silaba, Ipar Euskal Herriko bertsulari xapelketa aurkeztu dute gaur goizean, setasunak berehala. Herriko etxeetako hauteskundeak martxoan izanen ditugu hemen Ipar Euskal Herrian, eskuin eta ezker badadiadanik, gatz eta piper. Nerea Olaso. Baiona mugimenduan izeneko zerrenda bateratua aurkeztu du Baiona 2026 taldeak. EH bai ekologistak, berdeak, ezker, ekosozialistak eta bihar Baiona alderdi ekosatzen duten ezkerreko koalizioa da. Jean-Claude Iriart zerrenda buru, baina tartean dira Colette Capdeviel sozialista, bihar Baiona oposizioko taldeko David Hospital eta Sofie Herrera Landa, Joe Mendes eta Maite Etxeberri, besteak beste. Zazpi mugimendu eta elkarte orotara beste molde batez lan egiteko xedez desberdinki kudeatzea. Guretzat importantea da, kanpaina usua berdela elgarrekin ereman, elgarrekin partikatu, eta hola eginez, azkarrago izanen gira, irabazten badugu bedenen, gauzen kudeatzeko. Baionako alderdi sozialista alerea, zer mintzatu daia da Capdeviel taldekidea mugimendu honetan sartu delako, eta dimisioa ere eskatu diote izan ere Baionako alderdi sozialista ez da koaliziora batu momentuz. Halaber, Capdevielek zehaztu du bere esperientzia ekartzeko batu dela mugimendura, baina ez duela kargu exekutiborik hartuko eta batez ere ez dituela kargu bat baino gehiago pilatuko nabarmendu du. Horixe promestu dute taldekideek. Baiona izanki hiri handi bat, Baionak baditu hainbat ordezkari herri elkargoan, eta horietan bizpalauek hartzen dituzte ardura exekutiboak eren nahi du lehendakari orde bilakatzen direla. Guk argiki erraiten duguna da Baionan engaiatuko direnak hauzapez edo hauzapez orde bezala, ez dutera hori kumulatuko herri elkargoan hartzen duten beste funtzio batekilan, hori argiki erraiten dugu. Eta Baionako lehentasunei begira. Ezkerriko zerrenda bat izanki, elkartasuna, justizia soziala ezartzen dugu hori. Talde biztan dena transizio ekologikoa hori ere transversala da. Kultura aniztasuna, eskolaren defentsa biztan dena hori transversalki osoki sartzen da gure programan. 2024an EH baik eta alderdi sozialistak besteak beste legebiltzarreko hauteskundeetarako egindako koalizioaren emaitza onak bultzaturik, lehen itzulitik elgarrekin aurkezteak aukera gehiago emanen dizkietela sinetsita daude. Azaroaren 8an bidarten abiatuko da Silaba eta Donibane Loitzunen izanen da finala urtarrilaren 31an. Tartean, Domitxainea, Inoa, Ligia, Ierra, Muskildi, Hiriburu Baigorri eta Bardoze. Badira betiko lekuak, Muskildi esan dezagun, beti Muskildira, baina aurten ligin izanen gira, orduan leku berrietara jendea ere jartzen saiatzen gira, tokiki hortako jendea ere bai gure ganatzen, edo gure gana hurbilarazten, eta gero, finala Donibane Loitzunen izan den da, azken aldian bezala, Hiribururagoaz ere bai, ez talen aldia, horreka hori bilatzen entzatzen gira bai. 24 bertsolari orotara horietatik 9 emakumeak aurreko Silaban baino 2 gehiago. Eta edizio honetan gainera 5 bertsolarik lehen aldiz kantatuko dute. Aira izpurua aipatu duzu, irantzu joate funusaz bada, aize lekuona ere bai, horiek 19 urte tarte hortan dira, maitza osonak eskuratu dituzte eskolartekoetan, torkizuna handia dute. Lapurdi, Baxe-Nafarroa eta Xiberoa zeharkatuko dituen azken txapelketan 2021an Amets Arzailusek jarri zuen txapela, baina aurten ez du parte hartuko beraz, txapeldun berria izanen da ziur. Eta egia da, pozgarria da, Maianek aipatu duen bezala, saltsa sortuko da, baditu maila oso handiko bertsolariak eta ongi da ere bai aurpegi berriak ikustea txapelarekin. Silaba desberdina izango da aurtengoa eta nik uste dut gogoz nagoela eta ez naizela bakarra gogoz dagoena, beraz horrek ere presioa gehitzen digu, baina nik uste dut hori ona dela bai individualki, bereziki kolektiboki eta jendearentzat. Zizu eguki behar prestik izatia, bestelan ez zia sekulan partitzen. Ordin nuzu prest, bena izena eman dit, bestelan eguki banin prestik izatia, nuntzun hasiko eta nizun izena eman. Eta beste berritasun bat, finalera iristen diren 6 bertsolarietatik 5 Euskal Herriko txapelketa nagusira joanen dira.
Bost horietan sartzeko borroka handia egin beharko da eta finaletik kanpo gelditzeko nahikoa dira bi hanka sartze. Eta, ateak zabalagoak dira eta hori denentzat da hobea, baina ez pentsa erresa denik. Bideek bidea izanen da edizio honen lema. Miarritzen gaude beti eta aintzina segitzeko jakintzazue bihar emankizun berezia eskaineko dizuegula hemen klima berotzeari buruz, bertzeak bertze, Mikel Aunzain erlezain azkaindarrarekin. Baina berehala, goazen Siberuraino zurekin, Aitor Zabaleta. Mauleko suhiltzaileen kaserna edo lokal zaharrean guneak tokiaren lekuko hartu eta bere lehen gaualdia antolatu du irailaren 25ean. Siberoan, antzerki formakuntza eta sorkuntza sustatu xede duen ekimena segida hartu duten 3 konpainietako kideen eskutik. Tokia konpainia egonda 25 urtez heben sorkuntza egiten, tailer emaiten, programazioan egiten, filman itxe bai hedatuik izan dira, beti izan da leku bat aski militante, artistiko, eta guai tokian zutabiak dien Michel Fuchs eta Josi Lavoie, baduaz hebentik, gune horren kudeak eta holan ahizien utzi, eta haiek proposatu dikie, bai jon haien semia ibena bai hebenko antzerki munduko profesional gazte zumaiter. Eta justo uste diat gu ehiu konpainientako oso untsa agitzen zela lantoki baten ukeitia azkenin. Zinez egunerokotasunean baliatzen den leku bat, nun badiren bulego leku bat, tailer bat onduan ere, badira 3 muga, nun gauzak desberdinak egiten ariren, espazio aski zabala da. Nik txamaiten dut bai leku hori proposa da gu ofizio bezala ere hortan segitzeko eta eskoalegian ofizioa hori erakustea badela eta espero ere eskoaraz gauzak ere mantentzea, hori importanta da ere, galtzen ari baita hainitz. Herriko etxearena den bastimendua edo eraikina kulturaren eta herritarren esku egoten jarraitzea nahi lukete. Ordin egiazki jarraipen bat bezala hartzen jagu, tokiatik gunilat. Gunia baita azkenin ber hitza, bena sibeotarrez. Gunia. Gauza arrunt desberdinak egiten direla lokala hortan eta berdin ere kanpoan. Proiektuak badira buruan, bakotsak proiektu desberdina ditu, gero aman komunean eramaiteko, garrantzitsua txamaiten ginuen. Batez ere ez baita jende handirik hemen bortxaz antzerki mundu hortan. Berria denez, hori plantan ari gira emaiten, baina ametsa da, berdin 25 urtez ono bizidadineko hori, ez bortxaz berdin gu. Bebeden lekuak segidezan kultura leku hori zeitea hemen, suitzailean sua ez ono, ez dela itzali behar ono sua, hori ez segur da. Eta sugar horien inguruan dantzan antolatu dute beraz lehen gaualdia. Kabaret gaialdia eta ordin kabaret horrentako ikanen titzugu antzerki esena tipiak, maika eta titikak proposatzen taikie absurdo esena zunbait. Ikanen titzugu bai drag show, ordin drag king eta drag queen ze numeroak edo show tipiak. Zindi justoki gue antzerki laixa Guatemal takako antzerki laixa, proposatuko daiku ze monologo txipi bat, eta gue gaialdien urrentzeko, jurgiek iza horraduk, eta ze azken CD-a alboma, eginen daiku konzertuz heben. Eta hitzordu proposamen bat ere bai, gunearen kudeaketan den Catwalk, konpainiako Cindy Gomez aktore guatemaltekarrak La Eterna Primavera eskainiko baidu urriaren 4an gaztelaniaz eta 10ean frantses eta gaztelaniaz elebidunean. Es una obra de teatro que habla sobre la pérdida, sobre las mujeres desaparecidas, que es un tema en Latinoamérica que es muy fuerte. Galera aipatzen duen lana Latinoamerikan oso presente dagoen emakumeen desagertzeak eta berari asko eragiten dionez konpartitu nahi duena, baina baita maila kulturatik datorren kosmobizio guatemaltekarra ere. En este lindo territorio. Konpainiak Euskal Herrian eskainiko duen lehen sorkuntza. Gonbidapen honekin eta Jurgi Ekizaren musikarekin jaso gure gaurko agurra. Ikusentzuleok Mauleko gunetik, bihar arte.
bakian ala tripazilatua, bahai, mila aurtegi izaten aldituen beldurra. Asmatzen ditu bere etxaia, joan ikustera, mapan egun agertzen ez dena, joan ikustera, barnean eskutatua, mehan meskeriak hil behar ditut ene baitan. Uste daitezen baino lehen,